kukua. Gaua da eta hodeiak daude. Maokatua miauka dago. Beak kuku bat dauka. Kukua, kukua dio. Kukua, kukua dio. Kukuak abi bat dauka. Beak ogia bota dio. Beak ogia bota dio. Beak kukua ikutu du. Kukuak mokoa eta hegoak mugitu ditu. Kukuak bea gogokoa du. Eta ipuina bukatu da. Kukua!